Iritsi da abiatzeko garaia. Urduritasuna, kezka eta euforia nagusitu dira. Guadalquivírreko uretan, Victoria, Trinidad, San Antonio, Concepción eta Santiago itsasontziak dotore daude. Haien ondoan, kapitainak, Magallanes kapitain nagusia buru dutela, espedizioaren azken prestaketen zain daude. Mila 519 irailako gehi, 5 ontziek eta 257 itsasgizonek helmuga ezezaguneko bidaiariekin diogu. Itzultzeko itxaropenarekin, baina ziurtasunik gabegoaz. Oraingoz, hegoalderantz jo dugu, Kanaria uharteetara, gero Afrikako kostaldean barneratzeko. Mila 519 urria. Afrikako kostaldean barrenagoaz. Juan de Cartagena eta beste kapitain batzuk ez dira Magallanes portugesarekin fidatzen, eta erregearen aginduen arabera egingo dugun itsasbidea erakusteko eskatzen diote. Magallanesek ezetz esaten die. Cartagena atxilotu egin dute, eta ezinegon handia sortu da. Mila 519ko azaroa, Atlantikoan zehar goazela, gogo falta handitzen ari da marinel batzuen artean, Magallanesekin nahigabeturik. Mila 519ko azaroak 29. Lehorra begiztatu dugu azkenean. Horrek guztion gogoa hobetuko du. Sevillatik abiatu eta 2 hilabetera Brasilgo kostaldean gaude. San Agustin lurmuturra. Hegoalderantz jarraitzen dugu, itsas bazterrean barrena. Mila 519ko abendua. Magallanesek Victoria ontziko Anton Salamon maisua esekutatzeko agindua eman du Sodomiagatik. Kartagenaren eta zenbait kapitainen iritziaren aurka. Ondorengo asteetan ugarituz joan dira kapitain nagusiaren aurkako zurrumurruak. Marinel askok ez dute ahazten esekuzioa. Ez da Magallanesek itsasbidea emateari uko egiten jarraitzen duela ere. Mila 520ko otsaila. Hilabete daramagu Rio de la Plata alferrik esploratzen. Magallanes ziur zegoen azkenean itsasartea aurkitu genuela, baina ez da horrela izan. Bertako ura, gezada, hegoalderantz jarraitu beharko dugu. Mila 520ko martxoa. Magallanesen aginduz, 5 hilabete luzez egon gara San Julian badian negua pasatzen. Gainontzeko kapitainak ez daude ados. Gainera, itsasbidearen berri eman gabe jarraitzen du. Mila 520ko maiatza. Santiago ontzia ondoratu eginda itsasartea aurkitzeko zereginean. Zorionez, ez da inor galdu. Baina orain, gizon gehiago gara ontzi bakoitzeko eta elikagai gutxiago dugu. Gure artean ezin egona areagotzen ari dela antzematen dut. Mila 520ko uda. Matxinatu egin gara Juan de Cartagena, Gaspar de Quesada eta Luis de Mendoza kapitainak buru ditugula. Magallanesek Gonzalo Gómez de Espinosa bidali du hitz egitera, eta honek Mendoza erail du traizioz. Bi ontziren kontrola eskuratu,
zalantza sorrarazi du marineren artean, eta matxinadak porrot egin du. Gehienoi hiltzeko zigorra barkatu egin digute, Quesada ordea hil egin dute, zatikatuta. 1520ko abuztuaren amaieran, abiatu garenean, bertan utzi dugu Kartagena kapitaina, deserriratuta. Mila 520ko urria. Aurrera goaz gure kapitain nagusiak, 11.000 birjinen izenez deitu duen lurmuturraren paretik. Hegoaldeko itsasertzean bertakoek piztutako su ugari ikusten ditugu. Magalla esek suaren lurraldea deitu dio leku honi. Bereizi egin gara, kanal eta mendi labirinto honetan ibilbide bat bilatzeko. San Antonio ontzia ez da itzuli. Kezkatuta, naufragioaren ondarren bila aritu gara inguruko kanaletan. Ez dago arrastorik. Aurrera jarraitu behar dugu. Kapitain nagusiak seinaleak utzi ditu. San Antoniok guri jarraitzeko aukera izango duelakoan. Behar bada, Esteban Gomesek, ontziaren pilotuak, azkenean matxinatzea erabaki du. 1520ko azaroaren amaieran, Magalla esek ozeano bare gisa bataiatutakora iritsi gara. Mila 521ko urtarrila eta otsaila. Itsaso honek bukaezina dirudi. Gelditzen zaizkigun gaileta urriak hauts eginak daude, harrez josita. Zerrautsa eta larrua ere menuan sartzen dira, eta arratoiako turruntza prezioan ordaintzen dira, dukat erdi bakoitza. Eskorbutoak hortzoiak handitzen dizkie marinelei hil aurretik. Gorpu gehiegi bota ditugu jada putzutara, ez dakit lortuko dugun. Mila 521ko martxoa. 3 hilabete inguruko zeharkaldian, ozeanoak gizon ugari eraman ondoren, Guam uhartea begiztatu dugu. Hornitzeko eta indar berritzeko aukera izango dugu, baita adorea berpizteko ere. Mila 521ko apirila. Zebuko erregea eta bere herria kristautuak izan dira, errege aginduaren aurka. Izandako arrakastarekin adorea hartuta, Magalla esek inguruko beste herri batzuk kristautzen jarraitu nahi du. Zebuko erregearen etxaila den Maktango Lapu-Lapu erregearen aurkako kanpaina hasi dugu. Baina batalian suntsitu egin gaituzte. Gutako batzuk ihes egitea lortu dugu. Magalla es kapitaina ordea, borrokan hilda. Mila 521ko maiatza. Zebuko erregeak gure kapitain nagusi berria, Duarte Barbosa, eta beste 30 gizon gonbidatu ditu oturuntza batera. Fidakor, segada hilgarri batera joan dira zuzenean. Ontzietan gelditu garenok, ihes egin dugu.
1521 maiatza. Hainbeste izan dira bidaian hildakoak, ezpaikara nahikoak 3 ontziak gobernatzeko. Aukera bakarra gelditzen da. Concepción erretzea. 2 ontzirekin eta 107 gizoneko eskifaiarekin, Juan López de Carballok, gure kapitain nagusi berriak, beste uarte batzuetarantz garamatza, eta ez Moluketara aurreikusita zegoen bezala. Mila 1521 uda, Carballo kapitain nagusiak mandatari gisa bidalita, Espinosa eta Elkano buru direla, gizon talde bat Siripata erregia bisitatzera joan gara, Bruneiko gortera. Elefante gainean, geure begiz ikusi ditugu bertako mirariak, urrea, perlak, zeta, portzelana eta kainoiak. Bitartean, guk jakingabe eta gure patuaz batere arduratu gabe, Carballo kapitainak eraso egin die sultanaren itsasontziei. Lapurretak eta bortxaketak egin ditu errokirik gabe. Harrigarriki bizirik jarraitzen dugu. Sultanak nolabait ikusi du gu ez garela basakeria horien errudunak eta joaten utzi gaitu. 1521 irailaren amaiera, Espinosak eta Elkanok kargutik kendu dute Carballo eta agintea hartu dute. Gonzalo Gómez de Espinosa Trinidad ontzian, kapitain nagusi gisa. Elkano berriz, Victoria ontzian. Moluketara goaz, hasierako planari helduz. Mila 1521 azaroa, espezien uharteak, gure ekintzaren benetako helburua. Ona iristeko ordezko bide bat aurkitu dugu. Itsasontzietako sotoak hiltzez bete ditugu. Itsasoratzerakoan, Trinidad ontzia ura hartzen hasi da. Konpondu egin beharko da. Mila 1521 abendua, etxeragoaz. Elkano kordea, errege aginduen aurka, Victoria ontziarekin mendebalderantz jarraituz, Portugaldarren uretatik barrena itzultzea erabakitu. Debekatuta dago, eta arriskutsua da. Portugaldarrek harrapatu ezkero, ziurrenik hil egingo gaituzte. Horregatik, Elkanok Indiako ozeanoaren hegoaldera jo nahi du. Han ez du inork nabigatzen. Ez gaitu inork aurkituko, aukerarik seguruena dirudi. Baina ibilbide ez ezaguna da, esploratu gabeko urak dira. Espinosak Trinidad ontziarekin jatorrizko planari helduko dio eta etorritako bidetik itzultzen ahaleginduko da. Banandu egin gara. Mila 1522 martxoa. Asteak dira Timorretik abiatu ginela. Itsasoa besterik ez alde guztietatik. Oial bakar bat ere ez. Ezerezaren erdian uarte bat topatu dugu, baina elezina da, labarrez inguraturik baitago. Aurrera jarraitu behar dugu geldialdirik egin gabe. Mila 1522 maiatza. Hilabeteak aurrera doaz eta bizigaiak agortzen ari dira. Eguzki errea eta ekaitza izugarriak. Arroza eta ura besterik ez zaigu gelditzen. Eskorbutuaren mamua berriz agertu da gure artean, bere deusestatzeko zeregin beldurgarriarekin. Batzuk, erreguka, Mozambike aldera jotzeko eskatu diote Elkanori. Elkanok ordea,
kartxuki adoretzen gaitu. Hobe hilik errenditu eta Portugaldarren esku geratu baino. Mila 522 maiatza eta ekaina. Inon gelditu ezinik jarraitzen dugu. Esperantza honeko lurmuturra inguratu ondoren, iparralderantz jo dugu Atlantikoan barrena. Alferrik gabiltza, Portugaldarrekin topo egiteko arriskurik gabe, horniketan jardun gaitezken portu seguru baten bila. Mila 522 uztaila. Hilabeteak daramatzagu geldialdirik egin gabe, eta bizigaiez hornitu gabe. Ez daukagu ez janaririk eta ez zurik. Iparralderantz jarraitzen dugu Afrikako kosta parean, Portugaldarren uretan gaude oraindik. Hilzorian, Cabo Verden geratzea eta Portugaldarrak engainatzea erabaki dugu. Ameriketatik gentozela, ekaitz bateko naino ekarri gaituela esan diegu. Hasieran dena ondo joan da, eta hornitzen utzi digute. Arroz pixka bat kargatu dugu. Baina berehala konturatu dira, eta ihes egin behar izan dugu 13 gizon lehorrean utzita. Ez dakigu zer gertatuko zaien. Itsaso zabalera jo dugu, ipar mendebalderantz. Mila 522 iraila. Aldeko haizeen bila, Azoreetaraino nabigatu behar izan dugu. Badira egun batzuk atzean utzi ditugula, dardarka daukat barrua. Malkoa dariola ditut begiak. San Bizente lurmuturra ikusten dugu. Benetan etxera iristea lortuko aldugu. Mila 522 irailak 6. Abiatu ginenetik 3 urte pasa ondoren, Sanlukarren amarratu dugu. Hasierako 257 lagunetatik, 18 bakarrik itzuli gara. Goseak urtuta, akituta, baina bizirik. Jakin dugu alaber, San Antonio ontzia etzela ondoratu, Esteban Gomes setizio baten buru jarri, eta aspaldi itzuli ziren etxera. Gu, 18ak, Elkano kapitainaren aginduetara, munduari lehen bira eman diogu, eta mundua benetan borobila dela frogatu dugun lehenengoak gara.